Errezeta luzea, Bai. bigarren errezeta, egingo duguna da, nahiko zaila da, Bai, bizka zaila. tomate milorria idibuztan erregosiarekin. Hori da. Ea ba. Toma ja. Osagaiak. Bueno, hemen bakagu barazkiak, akipula, tomatea, txampilloi, asanora, porrua, piper berdea eta piper gorria. Hau guztia edakiko dugu, ondo potxatu, asko denbora, erdi urdu bat edo horrela. Eta gero, beste alde batetik egingo ditugu, milorria tomaterena. Horretarako egingo duguna da, tomateak hartu. Eta xafla moduko batzuk. Bai, egingo ditugu balamina batzuk. Gauza bat, milorria postretan ere egiten da. Bueno, bai, Milojaz. termino bat da. Terminoa da. Hori da. Orduan, egingo duguna. Ni prestatzen ari naiz, beti bezala. Bai, zuk hartu bene duzu, hartu arrautzak. Hartu arrautzak eta ondo pintxe bezala, ez? Beti azkenan bukatzen arrautzekin. Bueno, barreloia balioko zu. Idibuztana, nik, bagizu, nik Euskal Herri guztiari jaia asko uste zaigu Euskaldunoi. Bai. Eta nire jai, eta haue, benetan esate izuet, gehien gustatzen zaiten jaia, aste nagusia da, Bilboko aste nagusia. Bagizu, ni Bilbon bizi izan naizela urte askotan. Bai. 5-6 bat urtetan. Eta idibuztan askotan jaten da. Bai, aste nagusian bai. Aste nagusia. Oso tipikoa da. Oso tipikoa da. Bilboko tipikoa da. Jatorria Kordobakoa du idibuztanak. Bai, uste baitz. Eta erromatarrek asko kontsumitzen omen zuten. Eta badirudi lehenago bazaukala jatorri bat nahiko xumea, baina orain jatetxe honetan ematen den jaki bada. Bueno, bai, errezeta tradizionala badago, baina gero baitare hor horrelako buelta eman dezakegu. Eta, bueno, platera asko dakien berarekin. Okela oso sabrosoa da, zapore asko dauka. Baina ez da oso garestia, 6 euro kiloak. Bai, horrela. 6 euro. Egongo da. Oso ondo. Bueno, tomate hartuko dugu, eta egingo duzuna, eman buelta bat arrautzei, pizka gatsa bota. Txugan. Hola. Adi. Zapia gendu hortik, jarri hor. Eta egingo duguna da arrautz estatu. Bai, hemen tomatea, eta egingo duzuna badau. Hemen jarri, kroketa da bezala. Bale, ja balio. Horrela egin. Hemen jarri, sartu. Galdera bat, beti da lehenengo irina eta gero arrautza? Bai, beste datu arrautza hartzen. Nik ikusi izan dira jendea arrautza eta gero irina jartzen duen. Benetan? Bueno, pizka bat bakoitza bere horrela jarri, eta hau hemen jarri. Eta horrela guztiak, eta gero frikatu egingo ditugu. Oso ondo. Bagizu, irina lehenengo, eta gero arrautza. Naiz eta, benetan dio da, nik ikusietela jendea lehenengo arrautza jartzen. Zer beste datu hartzen arrautza. Horregar, irinarekin arrautze pagatu egingo ditu, eta bueno hor. Ni bezaldetik egingo du kipula eta... Oso ondo. Aizu, eta hogi bigindu hau askotan erabiltzen duzu? Bueno, bai, kroketak egiteko. Eta bueno, empanatzeko pizka bat. Eta zuk erosten dezula esan diazu, askotan, batzutan baserritarrei, baina beste batzutan Merka Bilbao. Merka Bilbao. Baina guk edo zeinak ezin du joan, ezta? Ez. Beti jatetxeko jendea izan behar du, bueno, jatetxe edo... Hori da. Jatetxe badaukana edo asko erosten dituna, ezta? Bai. Hola, zoa, ondo? Bai, ederki asko. Beti bergina pasatzen zait, ez dakit etxean bergina pasatzen zaizue, baina... Ez den nahi narratxa izan nahi, baina beti gertatzen da. Horrela dituen pinpon, ez? Bai, ezta? Bai, bueno, hau izu, sukaldean ari garenean, zure semeak zenbat urte dauzka? Zan diazu? 2 seme dauzka. Bai, 2 seme. Mikel 5 ditu. Bai, bakatu. Eta Erik 3 egingo ditu orain. 3 eta 5. Eta etxean laguntzen zaituzte? Bai, bizka bat. Bai? Gero nik beti galdetzen eta izu, sukaldariek badaukazue gero gogoa izan nahi duzu etxean... Ba, etxean ja bizioa da. Baina etxean... Txokoetan bezala... Baina etxean egite duzu, bai? Bai, ni beti egiten du. Benetan? Bai, afaria eta... Benetan? Bai. Egun osoa sukaldean da, gero etxera iritsi eta oraindik ere sukaldera. Bai, hori da hobia, ez. Hori ez da... Ja, azkenean kontua... Ez da lana.
Azkenean kontu hori da, ezta? Bai, eta bueno, ja txoko batean lagunekin. Ba, haukazu ja txokoa oso. muskizen. Bai, badauka bat. Bueno, kuadrilan batzu ditugu. Txoko bat baino gehiago. Hiru edo lau kuadrilan daukagu eta bueno. Hiru edo lau txoko kuadria berdinean. Hori da, bai. Bueno, jarriko dugu martxan hau. Zu gogorran, olio pizka bota. Konturatzerako ja dena xetuta daukazu. Bai. Eta nik oraindik ezen nire lana maitu. Harin. Oso ondo. Hau, esan diguzu, ordu bat egon beharko dugula, ezta? Ez erdi ordu bat horrela. Ordu erdi bat, bai? Bai. Ordu erdi bat ikin nahiko? Ondo egiteko arratsa guztiak, hasi guztiak. Eta bueno, bez aldetik hemen daukagu guztana eginda, saltxanekin. Orain, hortaz hori komentatu garria zuen. Txoin jazu momentutxo batean bokatuko dut hau. Eskua garbitu garritut, ze begiranoa gelditu zaizkiten behatzak. Onbion pinpon ematen dut. Goazen garbitzea. Komentatu guzu, momentu batean nik eskua garbitzeten bitartean, zer behar dugun hori egiteko? Bueno, guztana egiteko, baita ere, barazkiak berdinak dira. Tipula, azanoria, urrua, hori handiago bakitzen da, eta oso ondor frigitu egin behar da kolore hartzeko. Gero beste aldetik egingo dugu buztana, beste sartio batean, egingo dugu orgogor ere bai kolore hartzeko. Kolorea da, saltza, polita bateko. Osea, polita, marroia, Orduan gero jarriko dugu buztana barazkiekin. Hor, brandia botako diogu, ardo beltza. Honek dauka ardo beltza eta brandia. Bai. Eta zergaitik ardo beltza eta brandia, hau garrantzitsua da. Ba, bueno, azkenean brandia da ardoaren destilazio bat. Bai, baina potenteago da. Orduan zapore gehiago dauka. Zapore gehiago dauka. Bai, ardoa... Hau, kontutan hartu, brandia sukaldean zuk erabiltzen duzu, osagaiek zapore hartzeko. Hori da. Bai, zapore karakteristiko bat dut du. Pizka dulce, pizka... Eta ardoak zer ematen dio? Ba, kolorea eta potentzia. Potentzia. Hau oso gogorra da saltza. Bueno, zapore oso gogorra dauka ere iribuztanak. Bai. Oso no. Eta bueno... Orduan hau egingo duguna da, bueno, eta hau zen denbora aukiezu gero egiten. Hore... Denbora pilo bat. Ordu terdi. Ordu terdi. Bai. Ondo egiteko... Ezakit igual, gazteren batek ez du inoiz ikusi zer dan iribuztan bat. Begira zezuen nola da. Erdikoa da ezturra ez da? Bai, ezurra. Kartil dagoak. Nahiko handia da buztana, Bai. Hori atxekoa da. Oso. Ipurdi antzekoa. Aitor barazkia egina dago, eta orain idibuztanari ezturra kenduko diogu. Hori da. Eta horretarako eskularro hauek. Bai. Erabiltze dituzuzuk bakarrik ezturra... Ba, segura kentzeko baita ere mosten zarenean jartzen duzu zukaldean. Mosten zarenean ere odolaren gatik eta jazten duzu horrelako... Bueno, barduan, hemen jarriko dugu buztana. Medikuaren eskularroa dira, baina eskualdearen zat. Zaila da jartzen, Aitor, hau? Hau pizka bat, ez dagoen behar sobero, eserratzeko, baina ez hotxa. Hotxa jarratzen bada, saltza, gelatina asko dauka, orduan, gogor jartzen da. Eta ezin dizuken du okela. Orduan. Beraz, ezurra kentzeko idibuztanari gogoratu, Ez duela saltxak izan behar oso bero. Bai, horrela. Hau da, irakasgai... Ondo erabiltzeko, eta bueno, ondo eginda badago buztana... Segituak kentzen da. Segitu, horrela. Eskudekin hobeto egiten da. Horregatik daude eskularruak. Horregatik ditugu eskularruak. Kenduko ditugu horrela. Eta bueno, hau plater bat da, buztana etxean pizka bat geratu zaizula, egiten duzu lau razio gehiago. Tomatearekin, berdurarekin, barazkirekin, okelarekin, tomatearekin, gehiago ematen du. Hori da. Orduan, hemen ezurra jarri, eta okela horrela. Oso, orduan da modu bat, idibuztana aprobetxatzeko, ez da? Sobrakinak aprobetxatzeko. Zer reskentzen da, nahi eta bueno, bezaldetik, tomatea egingo dugu, frigitua. Oso. Eta izango da basea, masa hori... Milorriaren basea, ez da? Hori. Orduan gero milorria, batez ere gazteentzat, nik ez dakit, nik uste helduek jakingo dutela. Milorria da, berez, geruza moduko bat, ez da? Miloja bat esaten dena. Eta hemen egongo da, gero ikusiko dugu. Gero egingo dugu, okela hori, haragi hori,
hemen jarriko dugu, dana nahaztuta masa bat egingo da. Aha. Orduan, jarriko dugu tomateren lamina bat, masa, beste tomate bat lamina bat, Hori azaldu nahi. masa gehiago, eta gero, gazta mantxego edo gazta, bueno, tierno bat, Mantxako gazta. hori da. Jarriko dugu goien eta labean gratinatuko du. Eta gero saltza hau ere bai, balioko zaituko porrotera daukatzeko. Nahikoa honekin Aitor edo, ez guztia egitea. Ez, horrela, bale. Horrekin nahikoa, ez da? Bueno, ondo egin duzu hau, Ondo egin duzu. Pintxea Bai, pintxo zela. ondo ari da lanean, ez da? Bai. Oso ondo, gana jasuko dut. Hori da. Eskulargoak endu. Eta tomate hori asko egin behar da, Aitor? Ez, asko. momentu bat, eta. Tomatea oso ondo geratzen da horrela, zein bi testura egingo ditugu. Azalea krujiente dago, eta barrukoa oso jogoso. Eta bueno, arragia ekarri, Yep. hau jakin daukagu, eta egin botako dugu. Oso ze kolore arraroa duen, Iri guztarak. Oso arraroa dira puntu beltz horiek, ez da? Bai. Hori da ardoa da, Hori ardoa da? Ardoa bai, eta kipula eta hori asko egin behar da, kolorea emateko saltzari. Saltza potentea egoteko. Orduan, orain pizka bat botako diogu saltzan. Saltza pitxin bota. Horrela pizka bat. Honi buelta emango diot. Gutxinak gaur. Zeitxura, Aitor. Eta hau badago. Bueno, hau pizka 10 minutu behar da horrela. 10 minutu behar ditu. Hori da. Korputxa hartzeko saltza. Bai. Eta bueno, orain egingo duguna tomatearekin jarri. Eta gero, labera dongo da. Oso ondo. Tomate milorriak beraz, Aitor, hemen jarko ditugu. Hori da. Bueno, Bi. Bi. Jarri. Horrela. orduan zenbat tomate barkatu? Hiru Tomate. pisu egingo ditugu. Orduan hemen masa daukagu jaginda aragiarekin. Zelako dizdira, Oso gustokoa da. Hemen jarriko ditugu hemen pisu bat egiteko. Dudan gainean, tomatea. Tomatea gainean. Paon! Ze polita gainera. Hemen jarri txartxeron. Beste bat. Oso Hori. Paon! Jarrita. Eta horrela bukatuko dugu. Nire inoiz pentsatuko idibuztan bat horrelako bukaera aukiko zuenik. Bai, orain gazta jarriko diogu, eta labian sartuko dugu. Horrela jarri. Mantxako gazta lehun bat. Bai, esne gainezko doka. Eta bueno, ondo dago labian sartzeko. Zenbat Eta denbora barrura? eta zenbat temperatura. Ba, Uop! 220, 220? bai, Eta minutuak? eta gratinadore jarri. Oso ondo. Eta minutuak Eta zenbat? hor, 5 minutu. Eta 5 minututan? Bai, hor minututan badago. Egina. Orain sorpresa bat zuretzat. Sorpresa. Bai? Bai, Nekane! kaixo, Ze moduz zaude? ondo, eta zuek ze moduz? Oso ondo gaude, hemen zure anaiarekin sukaldean. Aitorrekin. Oso ondo. Hemen lanean pizka bat. Kaixo. Aizu galdera bat, Aitor noiz hasi zen sukaldean? Noiz eukizun sukaldeko grin hori? Zu arreba zara eta jakingo dezu? 15-16 urtekin edo kuadrillako afarietan berazen beti sukaldari ofiziala. Bai, Bai. Esplotaturik nagoen. Explotazion. kuadriak esplotatzen du Aitor, Bakizu kuadriakoek dauzkatela kuadria osoarekin... Hiru lau txoko. 3 edo 4 txoko. Beraz, kuadriari asko gustatzen zaio, jatea. Bai. Aizu Nekan, eta zuri gehien gustatzen zaizkizun errezetak, Aitorren errezetak zein dira? Asko dira, baina bat aukeratzekotan bakatzen txalada esango nuke. Oso gozoa egiten du. Eta izozkiak be bai, gaztakoa oso ona da. Oso ondo. Bueno, baiek aste honetan ikasiko ditugu nola egiten dian, Aizu Nekan, emuxo handi bat. Eskerrik asko, zuei berdin. Eta zaindu zure semeak eta bereak, ez? Ze bere semeekin ere egoten zera. Bai. Venga. Oso ondo Nekane. Eskerrik asko. Agur, maja, Agur, grate. agur. Ea ba. Kontuz, Bai, bero dago, Bero dago.
Baina begira, zelako Hemen jarri. itxura ederra. Hemen, Baina ez, bai, hemen ez, behar du zerbait. Hori. Oso ondo. Gazta. Usain ona, ez? Ona ez. Ederra, benetan. Ba, hemen daukagu saltza. Idi guztanaren Bere saltza, saltza, jarriko mira. dugu Hemen jarriko dugu. lehenengoz. Hori da. Orain berriz. Gainean, milorria Kontuz, ez da. Ez ondo dijoa. Zuri eskuekin. Hori. Hori da, erori ez dadin. Ze, Orain pizka bat, bau, ospina da. hau da, Modenako Bai, ospina, ez da? txeran pizka bat. Zer nahi dezu? Mugitu zaizula pizka bat. Erori nintzaigu pixka bat. Hoi, detalle guztiak. Ondo hemen, jarrita, Txorienen. Hau, ospina pizkat. Horrela, pizka bat. Dekorazio moduan. Moduan. Eta peresilan. Eta horrela. Horrela. Hori da. Oso ondo.